Kaixo, nora naiz? Ez naiz hau. Ez hau. Hauek nire gurasoak dira. Bai, badakit zer pentsatzen ari zarete. Eta ze demontre egiten ari da neska hau bere historia kontatzen. Gauza da, ez dira nire guraso biologikoak, baizik eta adoptatuak. Bai, badakit arraroa dela, baina nik beraiei aukeratu nien. Eta horrelakoa naiz. Neska normala, hobi normalekin, eta, beno, lagun normalekin. Beno, egia da ez naizela hain normala. Eta badakit nire gurasoak triste daudela adoptatuak direla esan nienean. Horregatik joan behar naiz, urrun, gehien maite dudan pertsonarekin.